gora handian ongi etorria Kepera. Eskerrik asko. Eskuartean dudana da hildako haurra, bi antzezlanetako baten berrienaren izenburukoa, Ganbila saian aurkeztu zen, uda hasieran. Egin batean lan honekin idazle zarela aldarrikatu nahi duzu? Idazlea zarela aldarrikatzen duzu novela idazten duzunean antza, ez? Hau da, poz handia ematen didan lan bat, gure ofiziokide batzuen artean behin baino gehiotan hitz egin dugu, kontatu nahi duzun hori zein generotan aukeratzea, uste dugu hausnartzeko moduko erabaki bat dela. Zuk behartu zenezake zure burua genero jakin batean argitaratzera, beti poesia, edo beti novela, edo beti puina. Hori autu bada, beste autu bada, kontatu nahi duzun hori eta partekatu nahi duzun hori zein generotan den egokien, edo ze generotan egokiena zu kontatu nahi duzun hori kontatzeko. Eta kasu honetan, nik aukeratu dut antzerkia aukeratu nuen. Ez bat ez zera hoxe galdetzen izun, zezu oso ezaguna zara kulturgintzan alor ezberdinetan. Eta behar bada gehiago ikusi zaitugulako beste jarduera eta ekimen batzutan, ez? Eta orain nolabait hemen zergatik gaude tartean hauxe dagoelako, ez da? Bai, oso lotua dago ere epe jakin batekin. Gurasogintzan hasi nintzenean, lehentasuna gure umeen heziketa eta astea izan zen, orduan oso baldintzak kaskarra dira horiek sorkuntzarako. Zure lehentasuna baldin bada, zure umeak heztea, ordutegia, bizimodua moldatu egin behar duzu, beraien behar izanetara. Eta ni euskararen langile autonomoa naiz, eta bestelako jateko ematen didaten lanek denbora gehiago hartu izan didate sorkuntzak baino. Hori dago alde batetik, gero beste alde batetik dago, uste dut garai hauetan asko pentsatu behar dugula, edo nik neu behintzat asko pentsatzen dudala, publikatzeak merezi duen edo noiz publikatu behar duzun, edo orain den sasoia publikatzeko. Asko publikatzen dugu, baina ez daukagu irakurle nahikorik. Orduan argitaletxeentzat ahalegin handia da euskarazko liburu bat publikatzea. Euskal Herrian irakurtzen duenak batez ere beste hizkuntza batzuetan irakurtzen duelako. Euskaldunen artean irakurtzen dutenek ere nahiago dutelako beste hizkuntza batzuetan irakurri, beraz euskarazko literaturak behar ditu irakurle gehiago. Eta orduan nik asko pentsatzen dut publikatu edo ez, merezi duen eta gero ze ekarpen egiten diozu euskarazko literaturari. Hori ere uste dut egin beharreko galdera bat dela. Kasu honetan, nik pentsatu nuen asko hausnartu ostean, ekarpen bat egiten dio dela euskarazko literaturari antzerki generotik. Eta euskarazko antzerkiari ere bai. Antzezlana irakurtzen duenak ere ikusiko du badagoela halako lotura bat sormena, zoramena, bitasun horretan kokatzen duzu, bainez? Bai, hori idatzita dagoen edo buruan nuen aktorearekin kontrastatutakoa zen, eta orduan zen askatasuna sormenarekiko askatasun hori ero etxe batean bakarrik aurkitzen duela, berak, babesa, ez? Munduan gertatzen dena hain iruditzen zaio ankerraz, libre egoteko leku bakarra ero etxe bat dela erabakitzen duen, ez? Eta kontraste hori azaltzen da. Horra agertzen dira bi panpin, bere barne gatazkaren isla izan daitezkenak, eta horrekin eukitze ditu berak elkarrizketak. Ariketa momentu batean, erabaki bat hartzen duen arte. Eta sormena, zoramena horretan, protagonista bere burua gehiegi larrutzera iristen da, ezta?
Bai, nik uste dut hori badela sortzaile askoren ezaugarrietako bat, autoexigentzia, ez? Zenbateraino kritikatzen dugun gure burua, zenbateraino exigitzen diogun geure buruari, eta zenbaterainoko ansiedadea eta estresa sortzen digun horrek. Beti ere oso lotua, gu bizi garela sistema turbokapitalista oso basati batean, eta kulturgintza ere merkatu libre horretan murgilduta dago, gehienetan, eta arrakasta oso importantea da, emaitza oso importantea da, aretoak betetzea oso importantea da. Horrek ez dauka zerikusirik bere sormenarekin. Baina horrek sortzen digu ezin egon handi bat. Azken urteotan, adibidez musikarloan, musikari batzuek nik uste egoera horren presiopean, musika egitea usteraino. Edo behintzat agertokietan, oholtzan agertzeraino, eta diskoak argitaratu emanaldirik ez, erantzunik ez, eta berdin literaturan eta beste arte disiplina batzutan, ezta? Ansiedade horrek sormenetik berez ez daukan egoera batek sorrarazitakoa. Eta hori gogoeta hori ere badago asko personaje nagusi horren baitan, baina beti ere sortzen zaio errealidadearekin, errealidade gordinarekin tupust egin duenean. Dena den eta positibo jarrita liburuaren aurkezpenean agertzen da esaldi hau. Gutxitan gertatzen da literaturako beste genero batzuetatik antzerkira bidea egiten duten idazleen artean, idazmaitik entsegu gelarako bidea ere egitea. Zuk sorte hori edo aukera hori izan dezu, ez? Bai, eukin nuen aukera ere... Pozgarria da, egindako lana gero taularatzea, ez? Bai, nik eukin nuen sortea Kukubiltxo antzerki taldearekin, gure herriko Larrabetzuko Kukubiltxo antzerki taldearekin, prestatu zituzten helduentzako azken bi obretan parte hartzeko, Aristides Vargas Ekuadorreko dramaturgo batekin egin zuten lan, eta prozesua ere hori zen. Enseguetara joan, Aristidesek ematen zizkien, irizpide batzuk, edo ari batzuk botatzen zituen, eta aktoreek hori aintzat hartuta improvisatu behar zuten, eta hurrengo egunerako testu bat sortu behar zuten. Kasu horretan Aristides Ekuadorrekoa da, eta ez daki euskeraz, eta orduan ezurdura espainolez egin zuten, testua gero Aristidesek egiten zuen, eta nik ekartzen nuen euskarara. Ez literalki, ez nuen itzulpenik egin nuena izan zen euskarara ekarri, ez? Aristidesek Ekuador eta Argentina, Argentinatik exiliatu zen, hango erreferentziak eta mundu ikuskera dakar. Kukubiltxok nahi zuena zen hori gure Euskaldunon mundu ikuskara ekartzea. Eta prozesu hori oso aberasgarri izan zen. Eta bai hor antzerkia literatur genero izatetik, antzerkia oholtzan egitera dagoen pauso bide hori erakutsi zidan prozesu horrek. Eta hori berreskuratu ahal izan nuen zorionez Abarka antzerki taldearekin. Baina iruditzen zait, hala eta guztiz ere, nik, Oier Gillan editoriak esan zuen egin dudala bidea, ez dakit nik uste dut hor askoz gehiago landu behar dudala bide hori. Oholtzan erakusteko, liburuan irakurtzeko agian literaturatik gehiago edukitzea irakurleak eskertuko du, ezta? Bai. Ez izatea oholtzan entzungo dena baizik eta irakurtzeko modukoa izango dena. Orduan, nik suposatzen dut, lortzen baldin badugu egunen batean hildako aurra taularatzea, ez da izango liburuan datorren testua bere horretan, ziur. Moldatu egingo dugu. Zakit, sormenaz eta zoramenaz, taulara eramango duen eta Ander Lipusi ez den aktorerik baduzu buruan? Ba, nik uste, asko daudela Euskal Herrian oso ondo uztartzen dutenak hori, sormena eta soramen hori. Bueno, hildako aurra gehien bat hortan zentratzen ari naiz, baina antzezlana idatzi poesia aldarrikatzeko. Bai, hori adibidez, Oier Gillan eta Metrokuadroak eta beste Euskal Herriko antzerkigile eta jokalari askok badute.
poesia antzerkian erakusteko ohitura hori, eta askotan poemak eta poesia bera da antzezlan askoren oinarria. Ni ohartuta nago nire idazkeran oraindik behintzat ez dut saiesten, edo ez dut saiestea lortzen lirikotasuna. Ziurrenik izango da, poesia delako gehien irakurtzen dudana eta hurbilen sentitzen dudana eta gehien inarrosten nagoena. Orduan hori da, dekodetze prozesu bat izan beharko litzateke osotasunean, zure idazteko estiloa, zure idazteko modua, erabat liberatzea lirikotasun horretatik, ez? Autu egiten baldin baduzu, orain arte ez dut egin, eta ez dakit egingo dudan, baina nik uste izan beharko litzatekela ere kontatu nahi duzunaren baitan, baina egia da, batzuk agian hor daramagula aingura bezala, ez? Bueno, eta Susa argitaletxean erreferentziazko poetak aurkitu dituzu, bertan den ere argitaletxearen baitan baude bi azpisail eragina handia dutenak zuregan, ez? Munduko poesia kaierak alde batetik, eta ez da Bila zeinan azkeneko zure lana hor argitaratu duzun. Susa Armi Armako partaidea zarazu, badakit zarela bat ere objektiboa, baino hitz egin guzu pixkata kide zaren argitaletxe horren inguruan, ze garapen handia izan du, ez, azkeneko urteetan. Bai, nik suerte handia daukat, Susako kidea naiz, Susa argitaletxea idazleon argitaletxe bada, guk hartzen ditugu argitaletxeari dagozkion erabaki garrantzitsuenak, gero egunerokoan beste badaude lankide batzuk horretaz arduratzen direnak. Susak niretzat eskola bada, Susa, etengabe. Bertako kide duelago eta pik urte naizenetik etengabe ikasten dut. Susako kideengatik, bai hasieratik daudenengatik, bai gurera etengabe datozenengandik, eta bai ikusi dut garapen bat. Niretzat Susa da literatura eta kultura eta Euskal Herria ulertzeko modu bat. Apaltasun handia duen argitaletxe bat dela iruditzen zait, bertako kide askoren oinarrian ere hori dago, literatura partekatzeko modua ikasi dutan, ezta? Norberaren autobomboaren gainetik gure euskarazko literatura bere osotasunean, ahalik eta egile gehienen berri ematea hori ikasi dut, hori dela garrantzitsuena gure euskarazko kulturgintzarentzat eta literaturarentzat, hor dago Armi Armaren kasua bera. Eta gero ikasi dut eguneroko inertziarekin ez dela nahikoa. Eta apustuak egin behar direla eta amets egiten jarraitu behar dugula, eta desiratzen ere bai, ez? Eta hortik etorri dira, bai munduko poesia kaierak, horrek nik esango nuke daukala hasia Koldo Izagirrek egin zuen 20. mendeko poesia kaieretan, Euskal Herriko 20. mendeko 40 poeta horien kaieretan, lan erraldoi horretan, horrek ekarri zigun Euskal Herrikoaz ez kanpokoaz ere jarduteko eta hori jorratzeko, eta gero etorri ziren Lisipe edo Ganbila bezalako bildumak, eta transizio bat ere bizi izan dut, gehien bat orain ere, baina gehien bat gizonezkoon argitaletxe bat izatetik, Lisipe bezalako bilduma bat argitaratzera, edo gure editorial Leire López da, gaur egun, eta asko zabaldu da gure argitaletxea. Uste dut lortu dugula aitortza bat eta zilegitasun bat euskarazko literaturaren baitan, baina ez bakarrik publikatzen ditugun liburuengatik, horregatik ere bai. Publikazioetatik, argitalpenetatik kanpo egiten dugunagatik ere, uste dut badugula onespen bat.
Eta gero, gu armi-arma sarea esaten dugu, gu etenga guztuta ari garela komunidadea egiten, bai euskarazko literaturen inguruan, baina ez bakarrik euskarazko literaturan inguruan. Bueno, aritua zara, eta ez bakarrik literaturan. Nik hau galdera behin baino gehiagotan egin dut, eta zu bazara norbait honen inguruan hausnarketa egiteko. Nahiz eta zuk aipatu diguzun literatur ekoizpenaz eta irakurtzen den kopuruaz, elkarrizketaren hasieran hitz egin dugu, baino bada nolabait kultur ekoizpen baten zerbait fisikoa da honenean, badago halako industria bat, edo industria bat heldu daiteke, industria zentzurik honenean hartuta, ez? Eta zuk musika eta musikagintza oso gertukoa dezu ere, liburu gintzak oraindik ere eusten dio, ez? Formato fisikoari, industriari, banatzaileak, salmenta, musikagintzan hori galdu egin da, eta hor aldaketa handia eman da, ezta? Nola zuk dituzun lagun, ezagun eta esperientziatik nola bizi duzu? Bai, nik faltan somatzen dudana da autoeraketa, autoantolakuntza gehiago euskarazko musikarien eta musikagintzan ari direnen artean. Iruditzen zait asko ari direla jokatzen, aski estatu batuetako multinazional batzuek markatzen ari diren bide horretatik. Datorren bezala onartu beharko bagenu bezala. Eta nik uste dut lortu behar ditugula eta pentsatu behar ditugula, edo pentsatu beharko lituzkete behintzat euskarazko kantagintzan eta musikagintzan ari direnak, elkarrekin tresnak eta baliabideak partekatu, sortu egin behar dituztela, ezin dugulako nire ustez onartu datorren guztia, datorren bezala horrela delako, esaten den bezala. Zergatik ez egin izokinarena, proba dezagun, egiturak sortuz, eta lehen esan dudan bezala, baliabideak partekatuz, irakurketa komunak eginez, falta dan gauza bat, zein da euskarazko musikagintzaren egoera gaur egun. Guk adibidez, Oiartzungo kantagiltza elkarte eta Oiartzungo udalarekin elkarlanean Hautsenea kanterri ikastaroa kanterri sortu dugu egitasmoa, oraingoz ikastaro formatoa daukana, baina gure helburua da euskarazko kantagintzaren inguruko hausnarketa askoz orokorrago bat egitea, eta zergatik ez, bideak hastea, elkarlanean bitartekoa, tresnak, baliabideak, egiturak sortzeko. Gaur egun euskarazko kantagintza izango da, euskaldun gehienenganaino iristen den kultura adierazpidea, baina zentzu horretan ahulenetarikoa da. Guk Euskal Idazleen elkartea daukagu, bertsozaleek badaukate elkarte oso potente bat, Euskal Herriko antzerkizaleen elkarteek ere badaukate berea, beste arte disiplinatan ere badago, baina musikagintzan ikusten duzu, eta badago musika bulegoa, baina hor daude musika beste hizkuntza batzuetan egiten dutenak, ere bai, musikari beste hainbeste, baina euskarazkoan zer gertatzen da, zergatik ez dira kapaz euskarazko kantagintzan ari direnak elkartu eta irakurketa komun bat egin, eta baliabideak partekatu, tresnak partekatu, eta egiturak sortzeko adibidez. Nik hor bai somatzen dut falta handia. Gogo eta gehiago partekatzea, uste dute falta dela, eta horretarako bilguneak, elkarguneak, falta zaizkiola euskarazko kantagintzari. Gu kanterrin sortu nahi dugu bat, badugu ere musikariak ikastetxeetan, Euskal Herri osoan kudeatzen dugun programa bat, bai Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Sailetik eta Araba Bizkaia eta Gipuzkoako Jaurlaritzako Hezkuntza Sailetik, eta gero Euskal Kultur Erakundearekin ari gara ere Lapurdi eta Nafarroa berean. Eta gure arteko azken bileran adibidez, ekainean egin genuen bileran, hori eztabaidagai eduki genuen adibidez, ezta? Hezkuntza lege berria dela eta ez dela, Araba Bizkaiko eta Gipuzkoarako hezkuntza lege berria dela eta ez dela, baina ari ginen transmisioaz eta gaur egun belaunaldi berriek ze ezagutza eta ze harreman
ze bizipen duten euskarazko kantagintzarekiko, musikagintzarekiko, adostasun nahiko handia zegoen esateko gero eta gutxiago, gero eta ezagutza gutxiago dutela euskarazko kantagintzari buruz, eskarari 60ko hamarkada mitikoari buruz, gaur egun. Nor ari den euskaraz kantatzen, gero eta gutxiago dakitela, errepikatzen dituztela etengabe 3-4 izen nahiko ezaguna direnak, baina gero ez ezagutza oso handia dela, ez? Hori zuzenean dago lotua, hemendik 30 urtera euskarazko kantagintzak izango duen egoerarekin. Ezta? Zekao. Gero eta ezagutza gutxiago baldin badute belaunaldi berriek, gero eta itzalik ez dela izango. Ez da izango. Nor joango da euskarazko kantarien kontzertuetara? Bueno, hor guztituzu galderak airean, hausnarketak. Iraian sartuta, bueno, zuek dagoeneko, eta sortzaile askok, dagoeneko buruan badute abenduko hitzordu nagusia, Durangoko azoka. Argitaletxe askorentzat, eta zuk hori lehen lerroan ezagutzen duzu, urtearen erena horri begira pasatzen delako, eta asko behar bada urte erdi ere horri begira, ez? Irudikatzen dut udan eta uda bukaeran disko asko grabatzen dirala, Durangora begira, liburu asko bukatzen dirala Durangora begira. Zu iraian sartuta, zer duzu buruan Durangoko azoka esan dakoan? Bueno, ni Durangoko azokan aspaldik urteetan sortu zenetik ahotseneako kidea naiz, eta orduan hor lana eukitzen dut. Eta libururen bat publikatu dudanean, Susako estanean erakusmaian ere egoten naiz. Liburu hori erakusten eta irakurleekin eta iritziak partekatzen eta. Durangoko azokako musika arloa bai ikusten dut lehen aipatu dudan bezala, oso hausnarketa sakon baten beharrean, beraiek esaten dutelako, azkeneko edizioetan salmentak oso egin duela bera, pandemiaren eraginez noski, baina gerora ere, formato fisikoa ere zalantzatan eztabaidan dago, baina aurreratu behar da datorrenari edo datorkenari aurre hartu behar diogu, eta ez dakit ari diren, lehen esan dudan bezala, ez da? Egin behar ditugu, uste dut, hausnarketa gogoetaz, epe luze batera begira. Eta musikagintzak Durangoko azokan daukan espazio fisiko hori estanena eta bagabiltza, Durangoko azokaren baitan koordinazio mailan eta behin baino gehiagoten atera da gai hori, baina etorri beharko litzateke uste dut nik, euskarazko kantagintza eta diskogintzan ari direnengandik bestelako ekarpen sakonago bat, iruditzen zait. Literaturari dagokionez, gu Susa adibidez, bueno, gero eta hobeto, urteekin gero eta hobeto ari gara, eta liburu gehiago saltzen ari gara, eta, bueno, balirudike irakurtzen duenak Durangoko azoka aukeratzen duela urteko erosketak eta egiteko. Dena den, nik uste dut, azkeneko urteetan argitaletxeek ere hartu dutela ohitura urtean zehar gehiago mailakatuago, sakabanatuago egiteko edizio, ez? Agian hor, bueno, guk egin genuen ahalegina, literaturia sortuta, orain Ziburuko azoka ere badago, eta beste azoka batzuekin batera Doñueles area ere sortu dugu, apur bat euskaldunari eta kulturzaleari eta literaturzale, musikazaleari esateko aizue. 8 plaza daude gutxienez, urtean zehar euskarazko kulturgintza eskaintzen, hasi gara elkarrekin lan egiten, badago eskaintza bat, urte osorakoa izan daitekena. Nik uste dut Durangoko azokak jarraitu behar duela izaten dudarik gabe urteko bilgunerik eta importanteena, ez delako bakarrik fizikoki liburuak eta diskoak saltzea, hori baino askoz gehiago da, nazio bezala ja esango dukeenik, bai barnera begira, bai kanpora begira, nazio bat garela edo izan gaitezkela edo izan nahi dugula irudikatzen duen ekitaldirik importanteena da, dudarik gabe,
baina urtean zehar ere behar dugu erakutsi hori, ez? Eta ikusten dut badagoela ahalegin bat. Horretarako behintzat Euskarazko plazak antolatzen ditugunon artean. Ederki gozon, beste denbora gehiago luzez jarraituko nuke izketan. Hilako aurraz eta zure Ganbilako liburuaz hitziten hasi gara, hausnarketa potoloagoekin bukatu dugu, baina bukatu aurretik ea obra hau taula gainean ikusteko aukera dugun, eta itxaropen horrekin gurtzen zaitugu eta eskerrak eman ere. Eskerrik asko zuei. Idazle kantari handia, me cago en sor. Ostras. Zenbat aldiz eskatu dizute Gorka Urbizuren telefono zenbakia? Astero hirutan. Laguna, aholkularia, managerra, zer zara Urbizurentzat? Laguna handia, uste dut. Irudikatzen duzu zeure burua kultur kezkaz harago? Bai, hildakoan, seguramente. Zein idazle da kantari handia eta zein kantari idazle hobea? Kantari idazle hobea Morau esango nuke, bat. Idazle da kantari handia Uxue Alberdi, gustatzen zait. Esparru asko ukitu dituzunez, zure obraren aktore izango zinateke? Ez. Legebiltzarrean izan zara aditu gisa. Zer nolako antzerki obra idatziko zenuke politikarien artekoa? Farsa bat, ez dago idatzi beharrik, bada.